eta beren helburua betetzeko asmo sendoz, bidaia bikainari ekin zioten. Ez zituen inork beren amets bidetik aldenduko. Itxasoan da gure ametsa, itxasoan da gure etorkizuna, bidaia luzea marra handira, haizeak garamatza zerrotzera, pirata talde bikaina, garaiezina gara, eta gure ontzian itxasoaren azkeneraino goaz, aro berri bat etorkizunari begira, mar handian eskutatzen da bai, Goldroger pirata kapitainaren altxorre eskutu. Guztiok elkarrekin arriskuei aurre egin, tama pasar bat